nahi duzunean. Kaixo, eguno, Markin eta Olaia gara eta 3. ziklokoaren aurkezlea gara. 3. zikloko ikasleek egingo dituzten antzerkiak, kantak eta dantzak aurkeztuko dizkizuegu. Lehenik eta behin 5. mailako ikasleek prestatutako emanaldia aurkeztuko dizkizuegu. Abenduaren 24 da, gabon ospatzen ari dira, olentzeroari abeste, txalo bero bat. Fracaso,
haiek gabon gaua aurkeztuko dute. Familia bat joan zen olentzerari gabonetako opariak eskatzera eta... Lehendakari nahi duzu olentzerari eskatuko dizkiozun opariak ikustera? Bai! Bueno...
Telebistan ikusiko du. Salgatik ikiko dugu. Ez, bokoio, bokoio! Ez, burlaua! Martxa! Bai, hori, martxa! Kaixo laguno, gaur ane gartiburu eta nik Ramon García egingo dugu urteberriko programa teledramari. Gure kide dantza bat aurkeztuko dute. Kaixo, eskerik asko dutxagatik gabon zahar gauean. Anek eta Ramonek oso ondo zan ikusten ezeo, dantza bat aurkeztuko dugu eta orain nereak dantzarien izenak esango dizkizue. Kaixo, Laura, esan duen bezala, gaur gauean dantzagala polit bat ikusiko duzue, 2016 ospatzeko. Dantzariak Andrea Maion, Ara González eta Valeri Lorenzo dira. Espero dugu zuen gustokoa izateo. Eta orain zuekin batera dantzazta.
Urtarrilaren bostaraino ailegatu gara, eta errege kabalgata ikusten ari. Zuaitza! Aztu zuaitza! Lasai, guatzen entzeraren eta Light you up, put you on top, let's fa la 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 la, let's go. Light you up, put you on top, let's fa la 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 la, let's go.